Eta horretaz ari gara benetan, Nafarroko Gobernuko departamentuak nola pentsatzen duten, beren plantillak berrogeiketzea hartatzen duten biztanlearen errealitate soziolinguistikoaren aurrean. Zerbitzu hori ematen duten langileen lan eskubideak ere errespetatuz. Administrazioaren publikoarekiko arreta kalitatea hobetzea gero eta elebidunagoa den biztanleari eta lan eskubidearen borondatezkotasunarekin eta berme juridekin bateratu nahi dira beti oinarri gisa. Uste dut aurrera pausu, nabarmena eman dela foru administrazioak gero eta elebidunagoak diren herritarrei ematen dien arretan. Hobekuntza hori bateragarria dira langile publikoen lan eskubidekiko respetuekin. Beraz, gobernuaren hizkuntza politikoaren erantzukizunetik abiatuta, aurrera pausoa dela uste dut, eta horretan sakontzen jarraitu behar litzateke zalantzarik gabe. Orduan, abiapuntua da eta ez helmuga. Orain dela egun batzuk, hilabete batzuetako lanaren eta negoziazioaren ondoren, administrazio publikoan euskara eskakizuna duten lanpostua gehitzea dakarren neurri bat argitaratu zen. Prozesu konplexu horren bidez, gobernuak, zalantzari gabe, arreta hobea eskaini nahi die gero eta ugariago den euskal herritarrei, eta aldi berean, administrazioko langileen eskubideak errespetatzen dira. Hor dira une honetan dauden zenbakiak, nabarmenak eta erabakigarriak dira zeinbait neurri hartzerakoan. Dela euskararen legean ezarri zen zonifikazioaren ezabatzea, dela merezimenduen dekretua, dela aipatzen ari garen kasuan bezala administrazioko plaza jakin batzuetako hizkuntza eskakizunak. Maximalismoak baliagarriak izan daitezke prentsaurreko bat emateko edo beharrezkoa balitz ilargia eskatzeko, baina legebiltzar honen errealitatik kanpo, zenbakizkoa berriz ere diot, hizkuntza politikari dagokion guztian legeak eman behar baititu.